txikitatik bai familian, bai lagun artean, bai eskolan euskara zein dugu eta euskaraz ikasi dut eta azken bizitza guztia euskara inguruan mugitu da. Bai, generalean nahiko giro euskalduna da, bai kanpoko txirrindulari batzu dazkau eta batzutan erderaz egiten dugu da, baina bai, talde euskalduna da eta giroa euskalduna da eta daukagun afizioekin euskal afizioa uste taldearen berezition ezaugarri bat da. Bai ez, taldearen bitartez euskal kultura zabaltzeko aukera daukagu, batez ere Europan zehar, eta uste erakusleio politia da talde hau. Bai, azkenen esan dituten bezala, talde euskalduna geha eta azkenen giro euskalduna daukagu eta batez ere momentu horietan atatzen da euskal puntu horiek.